Eta amaitzeko oker esparago, ba, eguzki sistematik datorkigu Tiger Crespo eta eguzki labea zer den proiektu hori, proiektu interesgarri hori, eguzki kulinari zentar. Jateko, gero, bai, bai. Karretu zuere jateko. Eta orduan, hemen dato Javier, eta ia zer osten duen hemen, eta zer osagai erakusten dizkigu. Gure egiten duguna da zakako proiektu bat, eta eskari ezberdinen artean. Eta egiten duguna modu simplean izango da, guzki labeak egitea, gero behakuta lekutara gara bat. Eta hori, eskari ezberdinen hartzen ditugu parte de proiektu honetan, hori zakatu duen urrian. Ato betzen dugu eskute egituko. Hemen ikasle desberdinetan, adibidez, etika, beraz izan, bera da etikako irakaslea, eta ordu beraz izan pixka bat ikasleekin sensibilizazioa eta ikasleekin lan egitea, zer zala, eta baina ez dut zuenez betu zuzen bat ikasle izartu dira. Bale? Pero teknologia ere sartu ginen, pixka bat erakuntzerako, planoak, eta hori dana. Bueno, matematika sartu zauten dut, matematikakoak ere sartu ziren, pues, zelar ziren, haber, neurriak, eskalak, olako entuzalita. Claro, eta hau kanporatu beharren pixka bat. Orduen, ingelesek egiten dutena da, beraiek egiten dute, pixka eguneroko bat, ingelesez. Bale? Eta geroz, kanpo harremanetan ere, sartzen dira ingelesekuek. Eta zu, Bai, ze azkenean, ba, ez darako, olako guzkilabea, ja badago Kenian, eta Kenian hitz egiten duten ez ingelesez, ba, tutorialak egin dituzte, funtzionamendua nolakoa den, eta gero ba, beraiekin, hango ikaslekin, egongo gara harremanetan, ingeles ez, eta gero, euskerako ere bai, ze, klaro, kontaktuetan ipini gara, enpresa desberdinekin. Enpresa desberdinekin, eta bueno, hor gabiltza, sukaldariarekin, sukalde desberdinetan. Eta lotxeko materi, lotxeko materiala, eta zenako garestia denez, hor azkenean, eta haiek egin dituzte, ba, eskutitzak, imeiak, eta abar, eta enpresa bat egin egitez, labak edo, labak ez, kasuelak egin dizkigu. Hor dago kasuela, zuzenean, lortu dute, produktua saldu dute, eta kasuelak ikasetzen dut. Marrazketakuek, marrazketa mintegian ere, dabiltzatuen batzidego ikasleek dabiltzate grabaketa batzuk egiten, nola montaje nola joan da, eta gero, pues, egiten nahi dute, nik izate dut Ikeako katalogoa bezala, porque, claro, zelan leku desberita da jasen, pues, errez ulertxeko puntu guztiek nola, eta, klara, hoena mateko, igual, askotan desmontatu eta errezaba dena matea, eta gero berriro montau behar da, ero nola erabili, zukaldatzeko, eguzkia nola egun behar da, orduen, belako katalotxo bat. Eta, bueno, DBH irugarren mailan egin dugu, onda barroita bar ikasle inguru hartuko dute parte, proiektuan, eta oso posiz daude, hau egiten, ze da benetako gauza bat, eta motorra da, eta balortxoko nahi duguna, beraien interesa eta da altruismoa, bai, egin godute zerbait, balortxeko mundua, zeo dimurrizteko, eta laguntzeko. Eta hori da, gutxi gora bera. Bueno, batxilakoko ikaslek ere, azaldu behar dutze, klaro, hemen eguzkia, izpiak eta horreko gauzak, ordein ja batxilako ikaslek izango dire pixka bat azaltzen dutena, beraien dit, duaren mailakoen, gizarteko edurein kristolan adukate, porque hasiera baten Keniara bakarrik eraman dugu lortu du eramatea eta orduan bueno, zuen gizarteak esan dute, ba pixka bat hango kultura eta pixka bat ezagutzea, baina dirudinez leku gehiago da daia eta orden lana gaitzen da esan. Ba Kongora edo dira beste batzu, badirudi eta eta da guztiz irekita dago proiektua, ez dago ateritzita eta orduan segun eta ba este artean esan ziguten, ba, Kongora posiblea den, bie guzti labea eramatea, eta orduan, ba, bale, noski, eta orduan atorriko dira, gogo goberaz txingo dut ikaslekin, eta bueno, horrela doia, pizkanaka, pizkanaka. Bai, frantzaz ere sartu beharko dugu, bai, ze frantzaz ez hitz egiten dute, eta niztasunekoek ere sartu diren, bai. Uste zu hemen ikasle, no? Lanean, modu autonomoan guztiz, bai, modu autonomoan egiten dute, eta eta hori, ikusten duguna bikoketik izaten dut. Edo zein proiektu aurrera nadan bateko bizitza honetan, egiten duguna ikastetxe guztietan da, zatitxe, realitatea zatitzen dugu, eta
Eta honekin lortzen duguna da berriro haiek ikustea, hau egiteko etika, mate, tekno eta guztia beharrezkoa da, ezta? Azkenean ba ikasten dute gauzak egiten eta arazoak. Ba, hau zen hola, nola kalkulatu dezakegu azalera ez da bizet. Baina hau, ez, arbelan dagoena. Material bila, eskatu zuten materiala, claro, ibili diren segun nola egiteko, ze material behar zen, interneten, ikertzen, atabestea, eskarak egiten. Horre kontua, horre kontu ezberdinak, beti ba, proiektu azaldu pizka bat, ba, ze bestela nahiko garezkia iterako zen eta holan ba, merkatera da. Dero, gehien gustatzen zainena. Hori, gehien gustatzen zainena da, zukaldatzen. Eta buskia egiten badut, zukaldatzen. Zuek ikusten duzuen moduan, ba, txistorrak, edo pastelak, edo bizkotxoak egiten dituzte, haiek arduratzen dira diruaz, arduratzen dira guztiaz, eta orduan ba, joaten dira, bat arduraduna, beste joaten da Lidlera, erosten ditu gauzak, eta sukaldatzen dute, sukaldatzen dute, jaten dut. Orduan guztiaz ez da gira esko. Ba, nahi korakorara, korazto duen ikasleek epatioen ikuste, pues, jala gira esatzen. Hora dire, horrein dos, no? Salgo. Bai, bueno, hori da gauza bat, hori dago Kenian, eta duela hiru aste, hola aste ingu, ez da? Eraman zuen lehenengo guzkila behara, eta sukaldatzen dute egunero. Zer bertan, badirudi, ba, hiru egun besterik ez dute, ez du bilik egiten, eta hori sukaldatzen dute behar txuretzak. Eta nahi dute gehiago, zer, eta nero aletxikonekin, eta hori izan zen larun batean. Orduan oraindik, badaude frogak egiten gara posiblia den eramatera Afrikara, zekamutu bat dauka bera be, eta orduan Afrikara eramango ditu batzuk, eta posiblia bada, ba, Himalaia da, edo... Eta, da, bo, eta oso posik dago be, eta parte hartzeko prez. Orduan, lortzen duguna da, azubiak eraikitzen gutxi gora bera, baina... Ez da, lortzen da, eberdinekin, eta... Zeratu gara azokaldari euskatxuekin be, horrendik ez dugu lortu, baina nik uste dugu lortu dugula. Eskana gabe, eskana gabe. Baina. Ondor baritza, deka, maskulien zentera, betxu do, leku guztetan gure, gati hartu. Baitxi, eta gitza, deka eta deka, persona nirela bat, bilekin gehiagotara alba ditugu zebateko. Eta, bueno, gabiltza orain, hau izen da labea, baina nahi dugu automatizatzea ere bai. Mugitzeko, modu autonomoan, eta ja dilotuta dago, hau da prototipo bat, eta ba, mugitu bat bakarrik, gusi plaka batekin, motor txiki batekin, hau ikusten dena. Bai, motor txiki batekin, eta mugitu da modu autonomoan, eta... Eta hori da, eska bat? Ez? Mugitu zen gara. Eguzkiaren gara gara, eguzkia beti gara eskuinera antzizan. Pentsa dut kongora joateko edo. Bai, keriztea baldin badago, eguzki plak ez dut ereko energia ematen hola baita esateko. No? Bai, eta orden gedi egon zen, baina alderdi honetan egin eguzki hau balitz. Bai. Mugitzen da bila. Bai, ez dagoela oso zuze, ze eguzki emendikan, orden klik, behar eskara mugituko itxak. Eta aldi berean, txera gertuko da, Ni pentsatu Himalaia la joate hau mugitu duzak. Baina, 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 Bai, gero, bueno, ja teknologian Arduino plakarekin ere be, pues, automatizatu behar dute, baina bueno, hori ja da klase barruen, ze ja Arduino plakak eta hori ez goaz eramatea. Ezikaren eramatea segura eramatea pila gabeko zerbait, pentsatzen dut, eguzki plakekin. Eta hiek ez dakite batzuetan daude etika, tekno? Hori ez. Bai, berdin da. Bai, pila bat hartu dugu eta antze egiten dugu, eta irakaz bera, pues, ja, eketokatu. Gauza konpuntuko egitek, bueno, broma txiki bat. Eta sukaldari egin ere txita bat dugu, zek egin dugu. Guia, bada, entreko oso goxoak izan dira maika pinula hauek, azkenean maika izan dira, baina ja hor dara gu daukau ez, korroa zoroa daukau agurra, eta bitartez, egin dugu txita bat zuri janakin, a ber, reiatzen da pixa bat edo. Es curioso, a ver, la cara, es que le dirían, ¿eh? Salgo a Liz Málaga, ¿eh? Bueno, bueno. Bueno. Ya es un de aguita barremón, ni que era venir tú, aurreko urtean, un de aguita lau egun, eta aurten,
berrogeita mago, segun erabili dut nik beti, ja. Arabat honekin, kontu honekin demorazko, eta bueno. Egin txendu egualdea, eta bai. Euskadi tropikala. Eta neko preocupatuta zintzinata rotuz bat etorri zan. Ui, ama kopiatu zuten, eh? Eta argazkiek itxe, eta ikasne preocupatuta daude. Este, no, Javi, aloro, aloro. Hau, beno, jorre gaitxe dago pizkarzekina. Espiro zine txireala. Egiten daudela, ja, txinuak. Eta... Nola duzu zen nire, pero... Eta, eh? Bueno, bai, arazoi, egin barra dukagu. Ez da, bost minutu pasatira, bai, eskerrik asko da noi, eta ondo gu. Venga, adiós, eh?